gure izpaketa senitarteko guztiak. Agur lagunak da jolasten ginen tokiak. Adio, en la raga maitea. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Anzturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batian, zuaitzaren azaletan, herriberako izarretan, Nafarroa. Spoiler, spoiler, lapurtutakoak ez dute sekula itzuliko. Ondoriorik ez duela, jakin badakitelako. Spoiler, spoiler, eszeptizismoa indartzen duen humorea. Baino ez da onartuko, eta orduan bai, irri egimeno. Spoiler, spoiler, albiro zailagoa izango da. Sare ontatik askatzea, pozik armi armagu eguraldiaz nola. Halaxe mintzatuko da, neurri berean, eguraldia gutaz. Isolamendua izango da boladan, jarriko duten izurritea. Eta hori bera, estaltzen asmatzea, zure zeregin nagusiena. Hortarako zure eskura, milaka iragazki batera. Zein epetan da nola, erabakitzeari, deituko zaio askatasuna. Eta lengo zorduan bai, libre izango gara. Eta lengo zorduan bai, libre izango gara. Argizan, pluralak itean, bakoitzak zer guzeraiek ulertzen duenak itean. Zaila izanen daniaren diktaduran. Spoiler, spoiler, ez dugu itxarongo. Ez dugu gehiago itxarongo. Ikasteko presa daukat eta artisauaren marmolezko egonarria.
Kalera baino lehen guztion antzera eguneko maskara aukeratzen distortsuari itxasita barneko galderei entzun gorre egiteko edo horiek denak behingoz kolpe bakarrez erantzuteko denbora da poligrafo bakarra beste dena gero denbora poligrafo bakarra pozik nire aitzuloan, zuloan nire ametxen ziloan han estalaktitak urten letaginak egan joan ziren beldurrak nire kanturik onenak nire kanturik onenak denbora da poligrafo bakarra beste dena gero denbora poligrafo bakarra ez dazkaukuri zamarik gabe
lekurik baduen, hor non baita ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti pusketekin. Bertako beiraketik, sartzen diren eguzkizpien, energiaz berrekin. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Ikasitakoa, desikasten ikasi, aztutakoa aztu, ta aurrera egin. Irakurtzea da, bestela idaztea, paperak aitortzen dit. Kantatu besterik, enuen egin nahi, erantzuten diot nik. Neure ahotsa bilatu, beti bestena entzun, loak entzen didanari, ekintzekin